Malen Lizarraga izango da, Leitzakoa, historialaria. Etxen beti ezagutu do historia, hizkuntza eta kulturakiko holako interes berezi bat, eta hoi dala eta historialari dugu. Bere curriculume behitzen baldin badeu, ikusten dugu burnik arreta berezie lortu dola, eta oraingo hontan, doktoretza tesi egiten ari da. Tesin izena, burdinaren produkzioa Nafarroako iparralde Atlantikoan, 16., 18. mendeen artean. Eta ikusten danez, tesi ere burnik lotuta. Tesi zuzendarik Álvaro Aragón Ruano eta Jose Rodríguez Fernández izango lieke. Azkeneko hau, burdinolan ezaune zaio, oraintxe bertan, beakin liburu bat ateako duelako. Aitorrek esan duen bezala oraindik tesi egiten ari naiz, orduan, niretzako hau ere pixka berria da eta kostatzen zaio den aurren nola hitz egitea. Gaurko aurkezpenen saiatuko naiz pixko bat, Nafarroako burdingintzaren inguruko berariazko informazioa ematen, sarrera historiko bat egiten, Behe Erdi Arotik hasita. Eta ondoren, dokumentazioan aurkitzen ditoten toki izenek, nire ikerketarako ze erabilera duten eta nola erabiltzen ditoten azaltzen saiatuko naiz. Batez ere kontzejueko olei egiten dizkioten lur kontzesioak edota meategietako ustiketen inguruko auziek hartuz adibide bezala. Nafarroako burdingintza ikertzen duten berariazko lanak urriak dira orokorrean, bai historikoak eta baita arkeologikoak ere. Eta azken horien kasuan, ez dago adibiderik, ia adibiderik. Ikerketa guzti horiek gainera, burdingintza hidraulikoaren ingurukoak dira. Hau da, Gipuzkoan, Bizkaian edo Araban indien bezala, Nafarroan ez dago, bertako mendiko olak aztertu dituen proiekturik, ez dire ikertu, ez da katalogatu ere. Eta, burdinarekin lotura duten ikerketetan, ziurrenik ugarienak 17 eta 18. mendeen artean martxan egon ziren arma fabriken inguruko lanak die. Hala nola, Axura eta Iturbidekoak Eratzunen edo Eugiko Esteribarren eta Orbaizetako arma fabrikak Aezkoan, ezagunenak dienak. Gainera, azken bi horietan, esku hartze arkeologikoak ere egin dira eta, informazio bibliografikoa ere, ugariagoa da. Nafarroako burdingintza historikoa sakonean aztertu duena Nafarroako Unibertsitate Publikoko Iñigo Mugeta irakaslea da. Berak Behe Erdi Aroko Nafarroako burdinolen fiskalitatea, produkzioa eta nondik norakoak ikertu ditu. Eta nire aurkezpenen, Behe Erdi Aroaz hitz egiten dutenen batez ere bere lanetan oinarrituko naiz. Badaude hala ere bestelako aldizkako ikerlanak, baina horiek, sarritan zabalagoak dien gaietan aipatzen dituzte burdinolak eta burdinaren produkzioa. Nafarroako historia bezalako gai zabalen edo haren ekonomia, aztertzen dute lanetan. Eskualdekako azterketa historikoetan ere agertzen dira horren inguruko istorioak, edota muga-harremanak aztertzen dituzten lanetan ere. Hala eta guztiz ere, Mugetarenaz gain badaude zenbait lan Nafarroako burdinolak eta burdingintza ikertu dutenak. Batetik, 70eko hamarkadan adibidez Eulogio Zudaire Fraidek Urdazubiko monasterioaren inguruko lanak, argitaratu zituen, edo hemen duzuen Antton Mari Mitxelena liburua Goizutako burdinolen itxura, datuak eta dokumentuak eta hiztegia, aztertuz. Gainera, pasaden astean, Donostiko Koldo Mitxelena kulturguneen liburun azterketa bat egin zuen, eta berak hor esaten zuen bai, bera uste izatez arkitektoa dela. Eta berak nahi zuena zela, Goizueta inguruko burdinola guzti horiek bildu eta, itxura hori erakutsi, orduan, azterketa hizkuntzalariaren aldetik eta ezin zuen, eta historialaren aldetik ere hori esaten zioan, ez? Falta zela sarrera historiko bat eta analisi historiko bat, baina, liburu hori adibidez niretzako, nire tesirako oso baliagarri zait, oinarri bat bezala, beste baliabide bat bezala. Nafarroako burdingintzaren errepasoarekin hasteko, esan beharra dauna da lotura zuzena duela gainontzeko euskal lurraldeetan garatu zen industriarekin, eta tesikin aurrera jarraitzen edo ikerketarekin aurrera joan naizen heinean, konturatu naizela, Gipuzkoa ekialdekin zun harremana adibidez ezinbestekoa zela. 16. mendetik, bueno, 15. mendetik ja izenak, kapitala eta mugimendu, errepikatu egiten die bai alde batea eta bestera. Halaber, Nafarroako lehenengo erreferentzi idatzik 13. mendean amaierakoak dira ere bai, burdinola hidraulikoen ingurukoak. 1480ko kontuetako liburuetan, Comptoseko liburuetan, Ferreras hitza aipatzen da lehenengoz. Horiek, Ferreras horiek 10 libera ordaintzen zizkieten koroari, eta egungo Doneztebe inguruan omen zeuden kokatuta. 1584an Mineris Ferri, aipamena aurkitzen da, aurkitzen dute, eta horiek 14 libera eta bi soldo ordaintzen zizkieten erregeari. 1590ean Doneztebetik Araitzeko bailarara zabaltzen die referentzik, eta kasu hortan, 10 libera eta 4 sueldo ordaintzen zituzten Leste de las Minas de Hierroengatik. Iñigo Muguetak dio erreferentzia guzti hauek nahiko lausoak direla eta, ezin diela, berak ezin duela baieztatu zuzenean burdinola hidraulikoetaz ari ote dien, baina bai gutxienez burdingintzari edo meatzaritzaren, burdingintza edo meatzaritzaren ingurun. 14. mendearen lehenengo erdialdean erreferentzik ez dio oso ugarik, eta zergak ordaintzen dituzten burdinolak Leitza, Basaburua eta Doneztebe inguruan zeuden. 1314an lehenengoz ferreria, burdinola hitza aipatzen da dokumentu baten, eta 1339, lehenengo burdinola izenez ezagutzen da bere hau, Lesakan zegoena. 1343rako Leitzen ere Errezuma, La Medrana eta Urtoko burdinolak aipatzen dituzte. Lehenengo biak badirudi martxan zeudela eta Urtokoa hutsik bere langileen pobreziagatik. Hemen kontun hartzeko izan da gaina, burdinola guzti hauek mugako lurraldean zeudela kokatuk eta askotan, mugako liskar horietan ere burdinolak bera ziela helburua suntsitzen zituztena burdinolak bera zirela. 14. mendearen lehenengo erdialdera hurbiltzen garen heinean, dokumentazioak eta referentziak ere ugaritu egiten die, eta aldi beren, koroak don interesa burdingintzarekiko. Ebreuxeko Carlos bigarrenarekin, zentralizazio saiakera bat inen do errege honek, eta burdinolen gaineko kontrola indartzen saiatuko da, koroaren indarra burdinolen gain. Hori egiteko zenbait pausu eman zituen, batetik, bera Lesaka eta Anizlarrea, Anizlarrea da gaur egungo Goizueta eta Arano, zonalde horien gaineko eragina areagotzen saiatu zen, eta, 1379tik aurrera administrazio herriarrak lehenengoz bertako burdinolak erregistratuko ditu, zergak kobratuko ditu bertako burdinoletatik. Hala ere badakigu lehenagotik martxan zeudela, baina ez zeuden koroan, eraginpean. 1376an gainera, Luzaidekoak ere erregistratu zituzten lehenengoz, La Reclusa eta Bordel izena zutenak. Bestetik, monopolio hau edo koroaren, indar hau areagotzeko beste pauso bat, Lesta de las Ferrerías, delako karga fiskala ezartzea izan zen. Zerga horren arabera, ola bakoitzak lezta izenez ezaguna zena, lezta hori ordaindu beharko zion erregeari urtero, hau da, lezta finko bat zen, zerga finko bat zen, baina nahiko apala aldi beren. Beste pauso bat izanen zen, 1376an, intzutena, burdinaren botiga edo biltegia sortzea. Biltegi honek 1376 eta 1404 bitarten funtzionatu zuen, eta urte beren, Sancho de Maier izendatu zuten burdinaren produkzioa eta erosketa kontrolatuko zituen komisario gisa. Biltegi hau Navarreriako txapitelean zegoen kokatuta eta, arduradunek ezarritako prezioan burdinola guztien produkzioa jasotzen zuen. Hau, kontrola zeuken burdin, edo izan nahi zuen, batez ere. Botiga honekin, monopolioa koroa kontrolatu nahi zuen eta horretarako burdinola guztiek beren produkzioa Iruñera bideratu beharko zuten. Burdinaren esportazioa eta salmenta debekatuta egonen ziren, hau da, botikatik kanpoko trukeak debekatuta zeuden, eta soilik Sancho de Maierren baimenarekin egin ahalko ziren trukeak, salmentak. Arau horiek betetzen ez zituztenek gainera, kintal bakoitzeko 10 liberako isuna izanen zuten, eta bestelako debeku batzuk ere bazeuden. Badirudi, monopolio hau sortzekin koroak nahi zuena zela, merkatarien gestio kaskarra hobetzea edo, ze izan ere Nafarroako burdingintzan, nobleziak protagonismoa ez zuen bezala, merkatariak izugarrizko garrantzia zuen, beraiek baitziren Burdin, hola gizonei, ba, kapitala aurreratzen zietenak eta beharrezkoa zen burdingintzarekin aurrera jarraitzeko. Botikaren kudeaketak etengabeko aldaketak izan zituen, eta monopolioaren mantentzea ez zen bat erraza izan, ze azaldu berri dugun bezala funtzionatzen zuen teorian, baina oso zaila zen, ze botikaren erdigunea Iruñan kokatuta zegoen, baina Nafarroako burdinola guztiak ipar isurialdean zeuden, eta naturalki beraien produkzioa Kantauriko portuetara bideratuta zeukaten. Hortaz, laster Bera eta Lesakan ere botika propioak sortuko dituzte, eta bertara Bortziritako burdinolez gain, Doneztebe eta Nizlarreakoak ere bideratuko dute produkzioa, eta Luzaiden ere gauza bera eginen due. Bertan ere biltegi bat sortuko due, ze Luzaidetik, bertako burdinolek, ba, Donibane Garazitik Frantziarantz bideratzen zuten zuzenean produkzioa. Azkenik, Iruñeko botikara badirudi, ba, Leitzaldeko eta Aresoko burdinolek bidaltzen zutela burdina, eta bitartekari bezala Larraun Ultzama eta Irurtzungo Zamalarik aitzen ziela. Aldaketak aldaketa, badirudi botika honek, 1404 urteraino iraun zuela, eta koroa eta burdinoletako nagusien artean konposizio fiskalak 2 urtetik behin hitzartzen ziela. Hamabosgarren mendera arte, hamabosgarren mendearen erdialdera arte mantendu zen ohitura hori, eta laburtzeko esan daiteke, Behe Erdi Aroan batez eta hamabosgarren mendea hasiera arte, bueno, ez, Behe Erdi Aroan orokorrean, burdinolaren produkzioa, monarkiaren kontrolpean egon zela, errege erreginak ziela errentak, muga eskubideak, zergak eta produktuen komertzializazioa kontrolatzen zutenak, eta burdinolak ere garai horretan eta Nafarroako erreinuaren konkista arte, koroak zuzenean emandako lizentzien bitartez eraikitzen zirela. Esan dudanez, jauntxoek nahiko, oso presentzia urria zuten burdinola Nafarroen jabetzan, soilik, Zabaleta eta Altzatetarrak nabarmendu omen ziren bortzirietan, kokatuta zeudenak. Horiek eta gainera 2 edo 3 burdinolaren jabegoa bakarrik, eskuratu zuten horiek. Mugetak eta beste ikerlari batzuk diotena da, Behe Erdi Aroan hola gizonak eta burdinoletako langileak, bueno, eta jabeak, bertako, nahiko jatorri xumeko jendea zela, gehienetan bertako biztanleak eta askotan, Gipuzkoatik etorrik, Gipuzkoa ekialdetik. Gainera, gero era hamabosgarren mendean zehar eta hamaseigarren mendean ere, oso ohikoa izanen da Nafarroa iparmendebaldeko burdinoletan, hori ba, Gipuzkoatik etorritakoak burdinolen jabe eta maizter eta langile bezala ere aurkitzea. Aipatutako lizentzia horiek koroak zuzenean ematen zizkietenak, hola gizonei, nahiko lizentzia edo baimen lausoak ziren, ze koroak esaten aitortza horien bitartez, koroak bere lurretan burdinola bat eta beharrezkoak ziren gainontzeko instalazioak egiteko baimena ematen zuen. Baita ingurunea aprobetxatzeko eta lehen gaiak lortzeko ere lur horietan. Eta oso lizentzia lausoak zirela esaten dugu, ze ez zuten lur horien mugak zehazten. Gerora udalek edo kontzejuek hartzen dutenean, hori, udalek hasten direnean, bueno, kontzejuak hasten direnean lizentzia horiek ematen, orduen bai hamaseigarren mendean, oso muga zehatzak, espezifikatuko direla burdinola bakoitzarentzat. Hemen, ekarri dizuet lizentzia horietako baten adibidea, hau da Iberoko burdinola, Leitzako lurretan dago, baina Goizuetatik oso gertu. Eta hemen, Carlos Erregeak ematen zion baimena, Miguel Ezker de Lesakari, Ibero izena zuen burdinola eraikitzeko, eta, franqueza libertad de tomar minas et facer carbón en nuestros yermos et montes. Hamaseigarren mendera hurbiltzen garen heinean, ordea, esan dutena, ja udalek hartu zuten ardura hori eta orduan bai muga zehatz batzuk ezarriko zaizkie burdinola bakoitzari. Eta jada, hamaseigarren mendera hurbiltzen garen heinean ere, Burdinolen inguruko interesa are handiagoa izanen da, aprobetxamendua ere handiagoa zelako, eta jada bai burges txiki merkatari famili eta zenbait jauntxo ere nabarmenduko direla olen jabegoan. Eta batzuk bat baino gehiago bereganatzea iritsiko die. Zentzu hortan badago dokumentu interesgarri bat, 1513an Medina del Campon, barkatu, Fernando Aragoikoak, jada Nafarroako errege berri bezala, Rodrigo Etxarri merkatari famatua, Iruñeko merkatari bat zena, izendatuko du Iruña eta Mendialdeko merindadeko zerga-biltzaile bezala. Zerga-biltzaile zen heinean, Nafarroa iparraldeko burdinolen zerrenda bat osatuko du, Etxarri honek. Eta, halaber, idatziko du ze burdinola horiek zenbateko lezta ordaintzen zuten, ea zerga barkamenik bazuten eta ea zutik zeuden. Esanguratsua da ere, zerrendatutako 77 instalazioetatik, erdiak suntsiturik zeudela. Ziurrenik ere gerra konkistaren testuinguru horretan suntsitu zituztelako asko, baina badakigu beste asko ere jada hamarkadak zemazkitela, geldirik, bai, utzita zeudela. Baina, zerrenda hontan agertzen dira berriro ere. Azkeneko kopia, bueno, barkatu, azkeneko lizentzia errege erreginek emandakoa aurkitu duguna da 1512ko baimen bat, 1521 bateko kopia baten aurkitua, eta kasu hortan, Joan eta Katalina errege erreginek baimena emanen diote Errenteriako Martin Isastiri Leitzako eleuna burdinola berregiteko. Gerora ja aurkitzen ditugun baimen guztiak kontzejuek berak, eskainiak dira. 16. mendean sartzearekin eta ja konkistaren ondotik, pixkanaka, burdingintzak bultzada berri bat jasoko du. Eta, 16. mendearen bigarren erdialdera iristearekin, ola berriak eraikiko dituzte eta zaharrak ere eraberritu. Ohikoa denez gainera, jada 14. mendean ohikoa zen ere, burdinolak berregiteko, zerga barkamenak emango zaizkie, hola gizonei. 1512an aipatu dudan Martin Isasti horreri ja, eman zizkioten zerga barkamenak, kuartelak, alkabala eta lezta ez ordaintzeko. Eta, 1539an esaterako Bernaldino Ugalde de Baquedano Tafallar merkatariak Goizuetako ola zaharra berregiteko ere zerga barkamena jasoko ditu 30 urtez. Horiek, Cañeteko markesa zen erregeordeak, emanen dio, barkamen hori. 1537an ere Pedro Sánchez Alkaiagak eskubide errealen barkamena eskatuko dio erregeordeari. Alkaiaga hau Hondarribiko artilleria eta munizio maiordomo zen, eta Lesakako Endarlatsa burdinolaren jabea. Berak zioen urtean, bere burdinolak Endarlatsak urtean 800.000 kintal bitarte ekoizten zituela, eta Frantzia eta Gipuzkoarekin mugan zegoenez, sarri ezin zituela lanik egin bertan, frantsesen erasoen beldur zirelako. Gainera, esanen do Gipuzkoatik eta Frantziatik ere eskuratzen zituztela lehen gaiak, hau da minerala eta egurra, egurrikatza. Eta horrek ere, gerra garaietan arazoak areagotzen zituela. Eta azkeneko arrazoia emanen duena da, Bidasoa handitzen, Bidasoa errekaren, ertzetan zegoen dagoen Endarlatsa, eta Bidasoaren emaria handitzen zenean, ezin zuela lanik egin ezin zutela bertan lanik egin. Hortaz, arrazoi guzti horiek dira barkamena eskatzeko justifikazioa. 16. mendea ikertzen joan gan heinean, desberdintasun gutxi nabaritzen dira adibidez, Gipuzkoa ekialdeko burdinolekin. Hemen ere, olatxoak edo martinetes esaten zaionak eraikitzen hasiko die. Gero ere kontzejuak burdinolak eraiki eta erosiko dituzte. 1535ean esaterako Lesakako Erkaztia jada udal ola zen. Igantziarrek ere 1547an Arangaitzeko ola eraiki zuten. Zubietan Erdia eta erdi egin zen. Zubietako herriak, Ernauton Goizueta hola gizonarekin batera, Urkidiko Burdinola eraikiko do, 1551an. Gero, Aresoko Olaberria ere 1577rako udal ola zen, eta 1591an Ibiur olatxoa eraikiko du, kasu hontan, Joan Soro eta abadeek, utzitako dirukin. Leitzako kontzejuk ere 1573an erosiko dio Urtoko ola, Isabel Ezkurrari. Isabel Ezkurra zen Antonio Elizalderen, alarguna. Eta badaude, adibide gehiago, Matxaringo, olatxoa Beran, Etxarlasa eta Iasola Etxalarren, Igereta Arantzan, eta abar. Gerora ere, hamaseigarren mendean zehar, zenbait jauntxo burdinolak eraikitzen hasiko die, Ezkurreko jauna esaterako, gero aipatuko dutena. Gipuzkoarren presentzia ere are handiagoa izango da, eta, leheno aipatu den genoarrerako aurrerakuntza hori, Genovatik etorriko zen aurrerakuntza horren inguruko, zantzuak edo izan daitezkenak aurkitu ditu. Badago oso, auzi interesgarri bat Nafarroako Artxibo Orokorrean, eta bertan jasotzen dena da 1542an Anton Ansorena beratar merkatariak, bera zen, pastel tintekin, komertziatzen zuen beratarra, egin do tratu bat Intzola eta Okurunbeko burdinoletako jabeekin, Beran daude burdinola horiek ere, eta, tratu horren arabera Ansorenak hartzen zuen, ardura burdinolak berregiteko eta konpontzeko, baina ondoren 12 urtez berak edukiko zuen burdinola horien administrazioa. Auzia sortzen da beste arazo batengatik, Ansorena, elkartuko delako Oier Oarriz merkatariarekin, eta zenbait arazo eta izaten dituelako, ez naiz sartuko hori azaltzen, baino Anton Ansorenak auzi hontan, esaten duena da, burdinolak berregiteko Foixeko konderritik 8 maisu genovetar ekarri zitula. Eta hori izan daiteke ere bai adibidetako bat, teknologia eta joerak eta, nondik etorri zitekeen berrikuntza horiek, ez? 16. mendean, nabarmendu dezakegun beste aldaketa bat izan zen 1535eko konposizio fiskala. Hau ere, Cañeteko markesa erregeorde zela egin zuten, eta, Diego Hurtado de Mendoza bisitaria izan zen, markesaren, bitartekari bezala aritu zena. Konposizio honen arabera, hau izan daiteke igual leheno azaldu dituten Carlos bigarrenaren konposizio horien parekoa, baina hamaseigarren mendean, ez? Konposizio horren arabera, burdinolek produzitutako guztia deklaratu beharko zuten, eta deklaratzen zuten hortatik, 6 marabedi kintal bakoitzeko ordaindu zerga bezala. Lau hilabetetik behin. Hau da, aurretik ordaintzen zituzten alkabala, kuartel eta leztak deuseztatuta gelditzen ziren, eta soilik, kintal bakoitzeko 6 marabedi ordainduko zituzten hemendik aurrera. Gainera, konposizio hontan, azpimarratzen zen, ekoizpena Gipuzkoa, Frantzia, Biarno eta Guienara zergarik ordaindu gabe eramateko askatasuna, izango zutela. Gero, burdinola kokaturik zeuden herrietan, alkabalagatik zor zutena desagertu egingo zela, kendu egingo zutela herriaren alkabalatik. Iruñan eta gainontzeko herrietan ezingo zitzaiela alkabalarik eskatu berriro. Hau gainera nabarmentzen da, baina hamaseigarren mendean zehar eta hamazazpigarren mendean ere, oraindik ere zenbait herritan alkabala eskatuko zaie nafar burdinolei, eta auzi asko sortuko dira eta dokumentazio asko dago horren inguruan ere. Eta, hola gizonek eskatzen dutena ere da, konposizio hau firmatzen badute ere, zeuden herrietako lurretan haziendekin ibiltzeko eskubidea izaten jarraitu beharko zutela, uzten zitzaien muga horietaz disfrutatzen jarraitzeko eskubidea izaten jarraitu nahi zutela, eta minerala libreki bilatzeko eskubidea ere. Taula hontan, taula hau sortu dut, hori dokumentu honen, transkribaketa eta traslado asko daude, ze hori auzi asko sortu zien ere horren inguruan, eta toki askotan aurkitu daiteke dokumentu hau. Eta hauek die ze burdinolak, sinatu zuten konposizioa, non zeuden burdinolak eta zein ziren jabeak. Eta hori, Esanguratsua da ere, ze burdinola guzti hauek daude ipar-mendebaldean, adibidez, Urdazubiko monasterioaren burdinolak ez dira aipatzen, ziurrenik beste barkamenan bat edukiko zutelako. 15. mendean jaso zituzten asko fraideek, beraien burdinolarengatik, eta ziurrenik horiekin zerikusi, ez dut aurkitu arrazoia, baina horrekin lotzen dut. Eta Luzaidekoak ere ez dira aipatzen adibidez hemen. Beste dokumentuk esaten do, solo las ferrerías compuestas. Orduan, seguraski ere bazeuden beste batzuk beste modu batera funtzionatzen zutenak, eta ziurrenik, alkabala eta lezta ordaintzen jarraituko zutenak. Bale, hauxe izan zen pixko bat errepaso historikoa. Nere tesie bai dela 16 eta 18. mendeen artean, baino, claro, oraindik asko falta zait ikertzeko eta idazteko, eta orduan ez naiz ausartzen 17 eta 18. mendeko baieztapenak edo ondorioak egitea oraindiken. Eta, 16. mendea bai, nahiko ikertua eta ulertu dutela, baina hortxe utziko dut. Bale, eta hurrengo zatia izanen zen burdingintza eta toki izenak, eta saiatuko naizena da, pixko bat azaltzen, toki izenak, dokumentazioan agertzen zaizkiten toki izen horiek zertarako balio didaten ere ikerketan, edo ze erabilera izan dezaketen. Horretarako nik erabiltzen ditudan tresnak ere, batetik toponimia ikerketak, Nafarroako toponimia eta mapagintza bilduma horiek. Baita ere, Nafarroako toponimia ofiziala webgunea eta bertako errekurtsoak. Neri oso erabilgarria egiten zait, ze, claro, ni naiz hizkuntzalari, orduan nik behar ditut tresna batzuk hoi erabili ahal izateko. Eta azkenik, informazio guzti horrekin nik sortzen ditut nire mapak, geografia informazio sistemak erabiliz. Eta, mapa horietan batez ere, dokumentazioan aipatzen diren toki izenak gaur egungo toponimiarekin batu eta mapetan islatzen ditut, burdinolen ingurunearen antolaketa ulertzen saiatzeko. Eta mapa horiek ere laguntzen digute ikusten, errekurtsoen gaineko zer nolako, kontrola eta ezagutza zegoen iraganan ere oso bisualki gelditzen delako. Zenbait adibide ekarri ditut horren harira. Lehenengo adibidea izan zen, Etxalar eta Berakoen auzi baten ondorioz sortua. 1520an, etxalartarrek, hemen markatuta dagoen mendi horren ustiaketa debekatuko diete beratarrei, ez die utzi nahiko. Eremu hau Etxalarko, mugen barrenean zegoen, baino beratarrek zeuketen eskubidea bertan ikatza eta egurra lortzeko. Eskubide hori 1428ko uztailaren 7an lortu omen zuten, Carlos Printzeak, privilegio bat eman zielako, bertan ikatza eta egurra lortzeko. Dokumentuak esaten zuena zen, Berako ola gizonen eta etxalartarren artean zeuden liskarrak amaitzeko eta por evitar muertes de hombres, privilegio hau jasotzen zutela beratarrek. Gainera, privilegio hori gerora Leonor printzesak ere bai, berretsi zuen, eta, edozein zuhaitz klase mozteko eskubidea zuten lizarraz beste. 1470ean liskarra berriro piztuko da, auzia berriro piztuko da, eta, kasu horretan ere, bakeari eusteko hitzarmen batetara iritsiko dira bi aldeak, hau da, beratarrak eta etxalartarrak. 10 beratar eta 10 etxalartarrak elkartu omen ziren horretarako, eta erabaki omen zuten, beratarrek jarraituko zutela izaten eskubidea bertan egurra eta ikatza egiteko, baina, hemendik aurrera ordaintzen hasi beharko zirela. Azkenik, 1520an berriro, auzian sartuko die, eta, jada etxalartarrak ez die utzi nahiko beratarrei mendi hoitaz aprobetxatzen. Auzi hont, 1520en, beratarrek diotena da beti izan duela eskubidea bertan egurra eta ikatza egiteko, eta bertatik Bidasoa ibaira atatzeko, Bidasoa hemen dau. Ibaira. Kontue da, Ola gizonak berako burdinolak zirela Osinola, Semeola, Olaberri eta Okurunbe. Olaberri uste dut baietz, baina beste hiruk ez naiz gai izan lokalizatzeko, claro, mapa hontan interesantea izan zen ikustea ere non zeuden kokatuta baina ez naiz gai izan, ez, toki izenak ez die mantentzen gainera. Badago adibidez Lesakan Okurunbe izena duen baserri bat, baina ezin da, nik uste ezin dela burdinola izan, ze gainera ez dago erreka baten ondoan, orduan, ba, ez dakit zein den hitz horren jatorria edo, bueno, esan nahia edo hori ere. Ba hori, berako Ola gizonek diotena da, beti eduki dutela eskubidea hor. Hemen, ja, 1520an, esaten du ezin duela ez lizarra ez gorostie moztu, eta egur karga bakoitzeko 7 kornadu eta erdi ordaintzen zizkiotela etxalartarrei. Gainera, diote, Bera eta Altzateko lurretan 5 burdinola zeudela, eta Berako mugetan ez zegoela nahiko mendi edo nahiko baso burdinola horiek hornitzeko. Orduan, egiten zuen, beratarrek egiten zuen mehatxue edo bai, zen etxalartarrek ez bazien uzten mendi hori erabiltzen, Frantzian erosiko zutela basoa eta dirua ere bertara eramanen zutela. Etxalartarrak hala ere, aldarrikatuko duen mendi horien jabegoa, eta horiek, mendi horiek erabiltzeko eta Etxalarren dauden burdinolei saltzeko eskubidea. Azkenean epaia 1526an aterako da, eta epaiak arrazoia emanen dio etxalartarrei, eta beratarrei debekatu, bueno, debekatu ez, eskubide hori kenduko die. Baina, epaiak diona da, etxalartarrek mendi horiek kanpoko norbait saldu behar badizkioa, beratarrak, lehentasuna izanen duela horiek erosteko. Eta honek nolabait, erakusten diguna da, bai da hemen, baliabideen nolabaiteko agortzea edo gertatzen ari dela, eta basoaren gaineko presioa ere asko handitzen ari dela. Eta bestaldetik ere bai, udalen, edo kontsejuen kontzientzia hori ere, beraien mugak kontrolatu eta beraien baliabideak, kontrolatzeko eta erabiltzeko kontzientzia hori ere jada areagotzen ari dela. Beste adibide bat izan zen, a ber, barkatu, Hemen. Beste adibide bat izan zen Ezkurreko kasua, Ezkurreko burdinolak Mateiak eta Ezkurreko jauna, bezala izendatu dutena. Interesantea ere, ze kasu honetan meategi baten inguruko informazioa eta Ezkurreko jaunaren interesak elkartzen die. 1533an Ezkurren, zenbait burdinola zeuden, Erkazti eta Oilingoa. Ez dakit, hau, bai, ikusten da, bale. Erkazti eta Ollin, baina biak suntsituta zeuden. Dokumentazioak dio, konkistaren ondoren eta gerrarengatik bik zeudela erorita. 1533an, Ezkurreko herria Ezkurreko herrik interes berezi bat azalduko du horiek berregiteko, izan ere, herritarrentzat mesede omen zen lana ematen zielako. Oilingo burdinola bai berregiten dela, baina Erkaztikoa ez da berriro martxan jarriko. Eta Oilingo burdinola berriro martxan jartzearekin, lehen gaien gaineko lehia ere pizten hasten da. Ze orain arte hauek biak, deseginda zeudenez, Zumarrestako burdinola zen minerala hemendik, lortzen zuen bakarra. Kasu hontan idokorri, dokumentazioan idokorri bezala edo idozorri bezala azaltzen da mendi hau. Bertako meategien inguruko auzi bat sortuko da, hamaseigarren mende guztian zehar gaina iraunen dona. Eta auzi hortan, Oilingo nagusik, Zumarrestakoak eta, Ezkurreko jauna ere sartuko die. Ezkurreko jauna, 1533an Ezkurreko jaunak ez zeuken inongo burdinolan jabegorik, baino interes berezi bat zeuken, meategi hauen kontrola izateko. 1533an ez zeuken burdinolen jabegorik, baina, 1543an burdinola berri bat eraikitzeko baimena eskatuko du. Burdinola berri hori Lozako Ola izanen da, gaur egun, Ola dagoen baserri bat dago bertan gainera. Hola izena duena. Eta Ezkurreko jaunak, Juan Martinez Ezkurra izena zuenak, Ezkurreko kontzejuri eta Eratxungoari baimena eskatuko dio, ze berak nahiko dona da, Lozako burdinola eta olatxoa Ezkurreko lurretan eraiki, eta beste olatxo bat eta errota Eratxungo lurretan, baina erreka berdinen berago, erreka berdinen, bai, berago zeituta. Hortaz, 1543an baimena emanen zaio Juan Martinez Ezkurrari Lozako burdinola, eraikitzeko, burdinola berri bada gainera, ez da berre egiten duen bat, berritik eraikiko duena da. Eta, horrekin batera zenbait mendi ustiatzeko eskubidea. Ezkurreko hegoaldeko mendi hauena. Dokumentu berean ere, Ezkurreko herritarrei gordeko zaizkien sarobe eta mendiak ere aipatuko dira, aipatuko dituzte, hau da, morez marraztuta daudenak hemen. Era berean, 1545ean, Idokorri mendiaren mugak zehaztuko dituzte eta bertako meategiak, mugatu. Idokorri egungo Erakurri mendia litzatekena da, eta bertako meategiak, 1545ean jada esaten dute Oilingo burdinolarentzat eta Ezkurreko jaunarentzat, izanen direla. Eta, dokumentu horretan aipatzen diren toki izenek muga hauek izanen dituzte. Ikusten da, bai Ezkurreko jaunari eta baita Idokorriko mendiaren mugak, zehaztearekin nolabaiteko, antolamendua bezala zegoela, ez? Ez, hegoaldea zegoen Lozako burdinolarentzat, gordea, erdialdea herritarrentzat, ba, herritik herri Ezkurreko herria hemen dau, eta, Idokorriko meategiak ere mugatuta daude. Eta gerora, jada, Lozako 17. mendean ja Lozako burdinola desagertzen da, eta hauek die Oilingo horiz daudenak, Oilingo burdinolari zehazten zaizkien mugak. Hau da, ja, dena Oilingo burdinolak hartuko luke. Eta, claro, Erakurriko mendie da, mendi oso beti izan du da larre mendie, azindak bertara bidaltzen dienak, eta, ibiltzea joateko ere oso mendi ohikoa da. Baina, claro, dokumentazio hau ikusten hasi ginenean, bertako, meategiak eta bar, bertara joan eta aire libreko meategiak aurkitu ginuzen. Nahiko gaina esanguratsu dienak eta dimentsio handikoak. Hau izan zen, 1545ean, Idokorriko mendiko muga eta aipatzen dien toki izenak. Arangaitza, Añaundi, Idoiaga, Ezkarain, Ezkain, eta bar. Eta, ui, itxoin, eh? Bueno, bitik laura saltatu naiz. Gaizki jarri dut numeroa. Baina, bueno, azkeneko adibidea Sasaingo edo Sarasaingo burdinolarena izanen zen. Gaina historia luzea duen burdinola da ere, eta niretzako ere nahiko interesgarria. Burdinola 1417an eraiki zuten Martin de Lascoain eta Juan de Andosilla tolosarrek, berriro ere gipuzkoarrek, Carlos hirugarrenaren baimenarekin. 7 urte geroago, Pedro Pérez de Andosilla agertzen da Sarasaingo burdinolaren erdiaren jabe bezala, eta honek ere, zerga barkamenak jasoko ditu Carlos hirugarrenaren eskutik. Zenbait testigantzek diote, hamaseigarren mendean hasieran Iruñeko Cruzat familia merkatari famili famatuarena zela Sasain, eta horiek, Martin Pérez de Segura joder, barkatu, Donostiarrari saldu zietela burdinola, 1550ean, ez, lehenago. Ez dakigu ze datatan zehazki, baina 1550ean, Martin Pérez de Segura hau saiatuko da berre egiten Sarasain. Ze kruzartarrei erosi ondoren, badirudi ez zuela burdinola martxan jarri eta, desegin egin zela, ez zelako erabiltzen. 1550ean, Leitzako kontzejuari baimena eskatuko dio berriro ere burdinola berregin, martxan jarri eta horretarako bere mugetan egurra, ikatza eta minerala eskuratzeko. Eta hasiera baten Leitzako kontzejuak ez dio utziko, edo ez dio utzi nahiko, ze ja kasu askotan aurkitu dugun bezala, kontzejua herria saiatuko da Burdinola zegoen tokia eta mugak berreskuratzen, eta beraien erabilera ere berreskuratzen. Azkenen, leheno aipatu duten Juan Martínez de Ezkurra jauna eta Juan Murua, merkatari donostiarra, seguraren alde jarriko die, bitartekari bezala lan inen due, eta azkenen bai emanen zaiola baimena Burdinola berre egiteko, baina hori urteko kanon bat ordaindu du herriari, eta gainera, debekatuko zaio espresuki, Burdinolarengatik auzotasuna eta udal bozka eskuratzea. Eta hemen bai, leheno aipatu ditudan errege lizentzia horiek oso lausoak zien bezala, hemen ja, Sarasainei gordetako mendien mugak oso ongi zehaztuta agertzen die. Hemen dagoen dokumento, hemen, azaltzen den bezala. Puedan cortar y talar, corten y talen para la dicha ferrería, para facer carbón y leña, todos los montes que tuviera menester, a saber es, comenzando en la fuente de Llaven. Fuente de Llaven ez dut lortu identifikatzea gaur egun ze toki izen izanen zen. En la fuente de Llaven, como viene el camino de Urdola hacia la dicha ferrería de Sarasain, todos los montes fuera de los Seles, y desde la dicha fuente hacia arriba hasta Perticaleta, y desde allá hasta Chortola, hasta Erroiza, Aresemarkor, eta bar. Hau da, mugak oso ongi zehaztuta zeuden. 1576erako, bueno, hirurogeita bosterako, Antonio Elizalde Tolosarra, lehen ere aipatu dut Antonio Elizalde Urtoko Burdinola ere erosiko dolako gerora, gero udalola bilokatuko dena. 1575ean ja Antonio Elizalde Tolosarra agertzen da Sasaingo Burdinolaren jabe bezala. Eta 1583an, Leitzeko abadea zen Fermin Arano goizutarrak erosiko do Burdinola. Hau da, eliz gizonak ere burdingintzan eta burdin lanetan oso sartuta zeuden. Batez ere jabetzan. Esanguratsua da gaina, ze, abade honek, Sarasaingo burdinolaz gain, Iberoko burdinolaren erdia eta Goizutako Olazarra burdinolaren jabetza ere bazituen. Eta bere testamentua ere aurkitu nun, 1602koa, bertsio bat, 1602koa, eta bertan zion, Sarasaingo Olan burdinola, bi olatxo eta San Fermini eskainitako ermite bat ere eraiki zitula. Sasainen gaur egun, badaude aztarnak, baina nik ez naiz gai izan ermite aurkitzeko adibidez. Sasaingo mugak, hauek lieke urdinez daudenak. Bueno, mapa erderaz dago, beste kasu baterako erabili nulako eta ez dit denbora eman euskeratzeko. Eta Sasaingo mugak Urdinola, Urdinola, hau izan zena, Urdinola, Eleuna eta Iberoko burdinolari, ezarritako mugekin elkartzen badu mapa batean, ikusten du, hemen ere nolabaiteka antolaketa dagoela eta ez diela gain jartzen. Bai, burdinola batei zein besteri, ematen zaizkien baliabide horien, basoaren muga horiek. Eta hau, Urdinola Ibero eta Eleunaren mugak 1609ko auzi baten ondorioz lortu nituen, eta auzi hortan, Lorenzo de Bergara eta Juan Alduntzin goizutarrak, orduan, burdinola horien jabe zienak, berretsiko zaizkie muga horiek. Berretsiko zaizkie ze auzik aprobetxamentun ingurun, behin eta berriz, baliabideen ingurun behin eta berriz errepikatuko die, eta claro, mapa hauek bai die oso errepresentatiboak ikusteko, zein izan zitezkeen muga horiek eta ez ziela gain jartzen, baina badakigu ere hainbeste auzi existitzen zienez, ez ziela betetzen ez da ere muga hauek. Norbaitek behar nuen, eta informazio gehiena ere, tokiko informazio asko meategi eta basoen ustiaketari buruz auzi horiengatik jasotzen du. Interesgarria izanen zen ere, adibidez Leitzaren kasuan, beste burdinolak zituzten mugak aurkitzea, Eta saiatzea zehazten ere, ea nondik norakoak ziren. Eta baita ere auziak nola errepikatzen ziren aurretik eta ondoren denboran, ea muga hauek aldatzen ziren eta ze aldaketa nabarmendu daitezkeen horretan. Hau da, nola ulertzen zuten lurraldea eta antolaketa ere Burdinoren inguruan. Eta, bueno, hementxe nik uste honekin ja bukatuko dutela. Hau da, bai, mapa konparatiboak egitea ere interesante izanen zela. Eta, hoxe, hau da Urdinolan aztarnak mantentzen dienak oraingoz, ze ez dakit asko iraungo duen. Hemen zegoen pareta oso osorik erori zen. Eta hau da Errezumekoa, hau ere Leitzan dago. Eta hoxe. Bueno, nik martinete hitza erabiltzen dut, osea, teorikoki martinete erabiltzen delako, ez? Burdinola nagusia eta olatxoai esateko, baino toponimoan eta ez da niri ez zait agertzen aipamenik. Bai, hori. Bai. Ez da. Galderatxo bat. Bai. Legazpin esate baterako burdinolek, ustiatzen zituzten basoei olabasoa deitzen zitzaien. Horrelako izenik edo topatu duzu? Ez. Ja. Ez. Beti, claro, dokumentazio erderaz dago. Bai, toponimoak euskarazkoa diela argi dau. Baina beti esaten da las limitaciones asignadas a cada ferrería. Ah. Bai. Bai. Beste galdera bat, hemen Olaberri izeneko, burdinolak hamabosgarren mendean dokumentatzen dira, ala geroztikoak dira danak? Ez dakizu, bueno, hori oso espezifikoa da. Buruz ez dakit, baina Ja. behiratu dezaket. Non Olaberria aipatu dut. Hor, aipatu duzu Beran eta Beran, bai, Beran gainera, bai, hamaseigarren mendekoa da. Bai. Lehenagotik dokumentatzen dira? Ez dakit. Baina bai, Ez, behiratu dezaket. batzutan pentsatu izan dudalako horrek zerikusirik izan ote dezakeen genovesaren berrikuntzarekin. Ez, hortik doa. Ja, bueno, adibidez, Berako hori esan dutena genovatar maisuna, Intzola eta Okurunbeko burdinolarentzako zen, baina, claro, bera, bi burdinolak teknologia hori bereganatzen badu besteek ere, seguraski ere. Ez. Bai, ez. Berako kasue gainera, iten zait nahiko, ez dakit, zerbait falta zait, ze dokumentazioa hamaseigarren mendean ez da mantentzen, adibidez Leitza edo guztietan mantentzen den bezala, ez da kontserbatzen. Eta gero hori ez naiz gai izan, burdinola horien tokie identifikatzeko. Orduan, ez dakit, beste norbaitek igual egin dezake, baina ni ez dakit, ezin dut. Jakin mina badut, gauza. Bai. Esan duzu, Gipuzkoarrak joaten zela asko Leitzara. Bai. Denbora guztian, izan ere, Bizkaian ikusten ditut leitzarrak. Bai, eta Joan ere egiten ziren. Bai, asko. Gipuzkoarrak, bai, asko. Eta adibidez, bueno, gero konturatzen gana ere bai da, ez? A ber, mapa bat osoa. Joder. Leitzaldera Tolosaldekoak asko etortzen zien bezala, Oiartzuarra Goizutara, hiru, claro, bai, mugak, claro, ez dut aipatu, baina adibidez Urdazubiko monasteriko oletan Sara, Ainhoa, Lapurtarrak etortzen zien, edo eta Luzaiden, Baxen Nafartarrak. Azkenen mugak Eta leitzarra kanporatu ere bai. Baita ere, bai, eta bortziritarra kanporatu ere, bai, aurkitu ditut Cuencan, Teruelen, toki askotan, bai, lanera, azken finean. Gauza bat, gipuzkoarrak, claro, orain esateu gipuzkoarrak, baino nahiz eta garai baten nolabaiteko mugak izan, eman zaun hamabigarren menden, gu Tolosa ingurun bizi Claro, bai, betiko joerak di, eh? Bi probintzi eta politikoki badirudi muga bat dagoela, baino ez dago mugarik. Hori da. Muga administratiboa di, eh? Administratiboa, eta orduan normala da, Tolosa ere hortako egin zuen, ez? Justu lurralde hori. Bai, bueno, gainera, badau, hamabosgarren mendean, badirudi ere Tolosak Leitza eta Iso bere gain hartu zitula. Bai. Bere mugatan sartu zitula. Bai. Eta esaten, gaina, ai, oin naiz akordatzen, baina igual do. Interes hoi Leitze eta Aixokiko ere bai burdinolarengatik zela, eta ez zituela suntsitu burdinola haiek. Jakin. Ez ziola su eman. Beste gauz bet, aipatu nahi nuen, nik uste, nik ez dut ikertu, baino aitzea dudanez, familiak, bai Bizkaikoak, bai Bortzirietakoak, bai Goizuetakoak, hau da, haien artean ere, jabeak haien artean ezkontzen ziren eta Eta Bizkaitik etortzen baldin baziren, ba, hurrengo gizaldian, eman zaun, ba, itzultzen ziren. Nola zen familien arteko harremana eta izenak ere batzutan errepikatzen ziren, ba, bueno, lotura estua zuten haien artean. Bai. Eh? Bai. Naiz oso ongi akordatzen, bueno, ni oso, memori nahiko txarra dauket, baino, orain dela gutxi, azkeneko egongo nintzenean Iruñen artxiboan, aurkitu nun, a ber, zen, ez dakit Etxalarko edo Igantziko burdinola baten Etxalarkoa zen. Auzie, nahi zuela, udalak nahi zuela, bueno, kontzeju nahi zuela burdinola hori erosi, baina burdinola horren jabeak zeuden Bizkaian, beste burdinola baten lanen. Eta famili guztia han zegoan, eta bai, hoi da, bai, alde batetik bestera eta ofizioa eta ezkontzak ere estrategikoak ziren. Azkenen burdinolan jabetza bat baino gehiago bereganatzeko. Bai. Eta gero beste hor, Goizueta inguru Anizlarrea aipatu duzu, eta nik uste Luzaidekoekin ere lotura izan lezaketela, ze hor bakizu Artikutza, ni baino hobeki Artikutza, Orreagakoa, no? Orreagakoa. Eta Luzaiden ere, ia Luzaideko Ba, zeukean, zenbait uste dut Luzaideko Olaberri, Bai. Orreagako kolegietana zela. Hori. Bai. Hori da. Bai. Orduan, hor, lotura hori, ze, claro, Sestao deitura ere, nik uste Luzaidetik etorria dela, errezumera lanea, eta Urrustimintxon, lehenbiziko aldiz. Orduan, lotu, ez bakarrik, horiekin, baizik, Luzaideko horrekin ere lotura duela, estuki lotua daudela. Vale. Bai, konexioak milaka Bai. Bai, gauze da Bai. ateratzea, bai. Bueno, jaitsiko naiz, ez? Orain ikusten duela hori Foixeko konterriarena, Bai. ba, bitxia iruditu zait, ba, lehen, esan duzuna, ba, Nafarroak edo bazuela, edo ematen zitzaiela baimena, komertzio egiteko Gipuzkoarekin, Frantziarekin, Guienarekin eta Biarnorekin. Bai. Orduan, ezberdintasuna egiten, ba, Frantzia eta Guyena Bai. eta Biarnoren artean. Hori Bai, gaina, kontua da geografikoki ere kuriosoa. Bai, bueno, nik egia esan ez dut ulertzen hortaz, baina bai, holaxe gaina, holaxe agertzen da. Claro, Bortziritatik, beratik, bueno, Urdazubitik eta Luzaidetik zuzenean Frantzira sartzen Etxalartik ere bai, zuzenean. Eta horrek ere bai liskar asko sortzen zituen Gipuzkoakin, ze Gipuzkoak aprobetxatzen zen Nafarroako burdingintzaz, baina aldi beren esaten zuen Nafarroako burdingintzak kaltetu egiten zuela Gipuzkoa. Ze askotan, claro, gipuzkoarrak sartzen ziren Nafarroako burdinoletan eta saltzen zuen Nafarroako burdina gipuzkoarra balitz zela. Eta ustez kalidade txarrekoa zen. Eta orduan nahi zuen, ba, azkenean askotan Urdazubiko monasterioarekin ere bai auzi asko ondu zien, ze Urdazubiko monasterioak zuzenean Somorrostrotik Donibane Lohizunera eta Urdazubira zien minerala. Eta claro, Gipuzkoak ezin zuen kontrolatu. Gipuzkoak askotan saiatu zen Hondarribi bitartez Gipuzkoatik sartu eta Bortziritatik Urdazubira joatea exijitzen..